Ni batzilergoan nengoela bai osasun eta bai teknologia arloko gaiak egiten dituen, eta egia esan ez nekizen zerik ezi, baina nire buruan banaukon etorkizunean mini proiektuak edo innovazioko proiektuak gauzatzea. Orduan, ingenieritza biomedikoa hautatu nuen eta egia esan oso pozik nau aukera honekin. Gero karrera egin ondoren masterra egin nuen eta masterra egiten nengoela Kiron hasi nintzen praktiketan. Eta egia esan urduri sartzen zara, ezta, ia teoria dana gero praktikan enpresetan teoria hori zozertarako balizo dotzun edo ez. Eta egia esan, oinarri moduan beharrezkoa dela pentsetan dut, baina gero bai enpresa bakoitzan bai ikasten zoiaz eta gauza gehizautan garatu behar zara, baina ingenieritzan ikasten dozuna oinarri moduan ezinbestekoa da. Gaur egun Kiroko I+D departamentuan nago, diseinu eta garapen departamentuan. Azken finean, Kiro enpresak teknologikoa da, nun ospitaleko farmazien automatizazioan oinarritzen den, eta hortarako ekipoak, makinak edo robotak diseinatu, fabrikatu eta implementatzen dituen. Nire kasuan, sartu nintzenean, hauetako makina bat diseinu partuan zegoen, orduan nik egin behar nuena da diseinatzaileak planoak eta egiten zituztenean plano horiek errebisatu, rekerimentuak eta espezifikazioak makinanak definitu, eta gero diseinu honen verifikazioak eta validazioak eta abar gauzatu. Lan gogorra egin ostean merkatura atera zen, eta gaur egun egiten duguna da hobekuntzak edo optimizazioak egin ekipoari, eta ni lantalde honetan diseinua errebisatu, espezifikazioak eta rekerimentuak definitu, edo berrikusi makinan idatzi ditugunak eta verifikatu eta validatu ditugunak, ia berriro verifikatu eta validatu behar ditugun, edo espezifikamentuak eta rekerimentuak berriatzi behar diren. Nire lanetik gehien gustatzen den zaidana, azkenean zure burua behin eta berriz erronkatu eta hobekuntza gehiago aurkitu zure makinari, eta hori egia esan asko gustatzen zait. Eta azkenik, zer esan zelan nintzitatu ez, teknologia edo ingenieritza hauek ikasteko. Egia esan sektore hau etengabeko garapenean dago, egunero zure burua erronkatu egin behar dozu eta ideia berriak garatu behar dituzu. Pertsonalki asko ikasten nabil eta etengabe garatzen nabil nire burua. Eta animatuko zintuzte da zuek ere zure burua etengabe garatzeko eta sektore hau etengabeko garapenean dagoelako eta aplikazio aukera ugari aukengo dituzuelako.